Eta gero, dudarik gabe, itxasotik. Gaztetaina txikarrak egiten hasten zinenean, Paseo Berriko olatuak ikustera. Hortik jasotzen duzu indar hori, ez? Itxasoak ematen duen sasoi hori, ikaragarria da. Eta dudarik gabe ametsek. Ametsik ez da daukazu, ezin duzu inora joan. Orduan, behar duzu bai etxekoena, bai itxasoko eta kaleko indarra, eta behar duzu haizearena eta zeruarena, ez, ametsena. Eta handik aurrera, kaso Donostiako festari kariño handiagoa diot, eta eromen horri. Eta gero nire senarra etorri zenean Donostira lehenengo aldian, tanborren hotsarena iruditzen zitzaion erokeri bat, beti izaten zuen bine. Ze grazi dauka honek, hor tanborra jotzera, hainbeste jende, sukaldari jantzita, oza, zer da hori? Eta, bueno, orain ulertzen du, eta hasi da prestaz disfrutatzen.